Donostiako udala eta Donostia kulturaren izenean, ongi etorri antzoki zaharrera. Mesedez, itzali zuen telefono mugikorrak. Eskerrik asko, ikuskizuna, astera doa. Kaixo, arratsaldean denoi eta ondo etorri Donostiako antzoki zaharrera. Gaurkoan atzean ikusten da bezala Zasek Zurruburuen aurkako sareak antolatutako saio honetara. Gaur abenduaren 28a da, Inuxenten eguna, eta Zasekoi oso ondo etorri zaie Inuxente eguna izatea, guri ere gogorarazteko ez gaituztela zurrumurruekin eta esamesekin engainatu behar. Hala ere, guzti hau nik baino argiago azaltzeko, hor da jendeartean Maitane Arnoso, Soos Arrazakeriako presidentea, eta saioari ekin aurretik berari utzi nahi nioke hitza arrezagun txalo batekin, Maitane Arnoso. Soos Zaseko Zurrumurruen aurkako bertso saio honetara. Bueno, dakizuen bezala, Zurrumurruen aurkako sarea hainbat erakunde eta eragile sozialek osatzen dugu. Eusko Jaurlaritzak, erkidegoko hiru aldundiek eta 21 udalerri eta erakunde sozialek. Bueno, gure helburu nagusia besteak beste gizarte eraldaketarako tresna garatzea da. Tresna bat denek erabili dezagun tresna bat, Zurrumurruen aurka lan egiteko. Ta guretzat, tresna hori printzipio zehatz batzuetan oinarrituta egon behar da. Giza eskubideen defentsan, duintasunean, feminismoan, kulturanistasunean eta arrazakeriaren kontra egiten duen mugimendu batean. Pertsona etorkinen buruz zabaltzen dien oinarri gabeko zurrumurruak, estereotipoak, aurreiritzi ezkorrek ez dute batera laguntzen bizikidetzan. Bai, gorrotoa, talden arteko etsaitasunak, beldurrak, mesfidantzak elikatzen dituzte. Eta luzaroan bai uste dugu elikagai hauek arriskutsuak diela modu batean legitimatzen dutelako bai bazterkeria eta askotan ere indarkeria. Uste dugu diskriminazioa aztertzen dugunean, garrantzitsua dela diskriminazio anizkuna ikustea. Alde batetik jatorrian oinarrituta dagoen diskriminazioa, baino baita generoan, diversitate funtzionalian, sexu joeran, erlijiotasunean oinarritutak dauden diskriminazioaren ardatzoiek. Diskriminazioa aztertzeko denak batera eta elkar aztertu eta ezagutu behar ditugu. Eta elkar ere, uste dugu, hemen zaudeten guztiekin batera, lan egin behar degula arrazakeriaren kontrako mugimendu honetan. Horretarako nahi dugu, zuek jaso dituzuen liburu horietan eta hemen izango dugun tresna, bertso tresna honekin ere, lagunen artean, senideen artean, gure tresna hau zuen aitea eta zabaltzea. Eta esan duten bezala, gaur abenduaren 28 honetan, baino baita 2018, sartzen ari garen 2018 honetan, ez gaitezen Inuxente izan eta ez ditzagun zurrumurruak, zabaltzen dien zurrumurru horiek sinetzi. Ondo pasa, saioa, urte berri hon denoi, eta elkar ikustea espero dut laizter. Esker mila.
Mila esker, Maitane, niri lana erreisteagatik eta zasen berri hain argi azaltzeagatik. Eta bai bai, gaurko zortzi protagonista nagusiak, gaurko zortzi bertsolariak aurkeztu nahiko nituzke, eta arditzagun txalo bero batekin, Maialen Lujanbio, Sustraiko Luna, Aitor Mendiluze, Igor Egorza, Unai Agirre, Jon Maia, Alaia Martin eta Maialen Artzaile. Txalo dira, beraiezak. Eta saioari otxurak agintzen duen bezala ekiteko, altxa zaitezte zortziak eta kantatu lehen agurra. Atxalde honen bizi nola komeni den, zurrumurruak zeinen pozoitsuak diren, nola bertsoei beste zehozer darien, gaur egin nahi genuke honegin dakien, itz alik argien eta jostarien, itz alik argien eta jostarien. Inusentada bat denez gaurko Euskal Herri tropikala, oretan sartu eskuak eta lot dezagun amantala. Zurrumurruak izanagatik odol txantxodun puñala, ea bersonak zabaltzen diren zurrumurruak bezala. Arratsalde ona da gaur barrenerako, antzemango zenuten dagoenerako. Ez tarria justu dut nahi dedanerako, baina alere gogoz nator lanerako. Itzez eragitera, baina onerako. Arratsalde on, ongi etorri musua ta besarkada. Argia jarriz leundu nahi dugu zurrumurruen islada. Bertzoa ez da guzti zalduna, bertzoa zer simplea da. Arrazoizkoak esaten ditu emoziozko erara, gaur ere hori lortzen badugu pozik aterako gara. Bertsoen zeremonia, errimaren harmonia. Badakin nun dagon ia,
beldurra dugu zurrumurrua handi dezan legamia hartu gua utzinia azalakin zemania kanta dezagun mamia. Arratsalde on lenda bizikoz ez zaudeten ez aparte nahiago nuke beste formula moduren bat baneak arke gaur bezelako ekitalditan hartu beharko da parte errezelozko zurrumurruak aldeko bihurtu arte. Arratxalde unta ongi etorri agur baten simpatia saio eder bat egin nahi dugu sustraitua empatian zurrumurruak isilarazi mingarri diren zatian ez gatoz basu ez gatoz kuldar eta era lotxatian kantatu ditzagun zaska batzuk zasekoen aitzakia. Kaixo guztiok ongi etorri antzokizar betera zurrumurruak utzi ditzagun behingoan alde batera gudakiguna xuxen kantatzen aleginduko gera baina gaur justu gezur txikiak esateare libre da gudakiguna xuxen kantatzen aleginduko gera zer den egia eta zer gezurra kontuak zuek atera. Saioa hasteko hurbildu zortziro. Eta Maitanek aipatu du bere sarreratxo honetan, zuoi ere entzuleoi sarreran liburuxka bat banatu izutela. Liburuxka horretan 10 zurrumurru datoz, eta 10 zurrumurruak irakurriko dizkizuet, eta zuek ea ze iritzi daukazuen zurrumurru hauei buruz. Hauek dira 10 zurrumurruak. Etorkinei babes ofizialeko etxe bizitza gehiago ematen dizkiete eta eurek dute lehentasuna. Etorkinek larrialdi zerbitzuak kolapsatzen dituzte eta gehiegitan jotzen dute osasun zerbitzu publikora. Etorkinek espazio publikoak okupatzen dituzte eta haiek beharrez bezala edo gehiegi erabiltzen dituzte. Etorkinak matxistak dira eta genero indarkeria areagotzen dute. Etorkinek ez dituzte bertako arauak errespetatzen. Inmigrazioa areagotzeak, delinkuentzia areagotzea dakar. Etorkinek ez dute gure identitate kulturalean integratu nahi. Etorkinen seme-alabek ikasgeletako maila akademikoa jaisten dute eta getoak sortzen dituzte,
Eta amargarrena, etorkinek lana kentzen digute. Zuek ere zuen liburuxkan aurkituko dituzue, amar zurrumurru hauek, zue zortziok ze iritzi daukazue zurrumurru hauei buruz. Osakidetzan edo hezkuntzan edo erregei esken etorkinena bihurtu ote da, olde ote da hainbeste. Nere galdera da etorkina, zergatik den beti beste. Gu ere ginen, gu ere bagara, gu ere izan gaitezke. Etorkinentzat guretzat gixan argitzen du eguzkiak, eurentzat ere guretzat gixan dira kaleilun bustiak. Zurrumurruen atzean daude gure izutan guztiak, gure zinezko izaetata, gure komplejo guztiak. Bizitzen ari geran honetan, mapa berrien aroa ematen zaiek entzen digute ze diskurso arraroa. Elur bola bat bultzatzen bada beti aurrera kadoa, eta beti da zabalegia ez jakinaren ahoa. Hemen bekoak bekoagoa zapaltzea ideologi, Bizkaialdean RGI-az pasatzen dena ere tori, geuk boterean jarritakoek eiten dute guzti hori. Kompetentzia egin nahiean lepenita marotori. Jon Maia Soria delako bat izaudete horti begira, aita ta ama noizbait etorkin helduak Euskal Herrira, haien seme hau zuen aurrean orain bertxotan ari da.
zain datozen horiek ere noiz baitarituko dira. Etorkin danak gainezka eta gut deus ezin errunian, etxe bizitzan gaia ez dago oso modu legunian. Ospital danak gainezka eta lana behar degunian. Iduri luke idatzi dala inuzente egunia. Zurrumurruak sortu litezke txiste ez diren txistetan, protagonista nungotarra den zehazten den albistetan. Eta getoak daude gure garunen krisketan. Isilditzagun zurrumurruak ta askaitezen izketan. Debalde dute etxe bizitza, ta debalde osasuna, eta ez dute errespetatzen herri honen nortasuna. Kanpokoa da beti gaiztoa, kanpokoa erruduna, eta ahaztu egiten zaigu guk han egiten duguna. Urbildu Jon eta Sustrai. Eta jakingo duzue udazkenarekin Jonek, Jon Maia Soriak liburu bat kaleratu zuela, Berriak jaio ginen izeneko liburua, eta Sustrai aritu zitzaion irakurri behar dezu, Sustrai liburua irakurri behar dezu, eta alakoren batean Oletzero Sustrairi liburua ekarri eta irakurri du liburua. Kontua da Jonek bere bertsoetako astapen garaiak, bertsokideak, gaur egungoak aipatzen dituela, baina Sustraien presentzia liburuan oso oso txikia dela. Hain dela txikia ia ez dela agertu ere egiten liburuan. Ez dakit nik Sustrai oso pozik dago horrekin. Liburu hori zerrote dugu, epika edo satira. Ez saiakera, ez poesia, ez da ere narratiba. Ninunez naiz argitzen eta horrexegatik argi da. Adiskidea bizi zarela iraganari begira.
bezelako beste batzukin ere izan det burruka. Liburu hori idatzi zana, guztia da nere kulpa. Zu liburuan agertzen zara, bai hasi eta bai buka. Baina ez nuen nahi esplizitoki, baizik imaginatuta. Nik horri zorri pasatu ditut, ta ibili naiz handi ikona. Irakurtzeko Jon Zuzarela bersoaren Maradona. Garbi uzten duzu Zuzarela, fin zu bikaina ta zu ona. Baneri hori iruditzen zait sartzearen lehen sintoma. Zartzaroa ote da hori biografia ta dato. Argazki asko sartu ditut ta guztietan nago guapo. Igorta Unai agertzen dira, Maialen ere beharko. Gazteagoak utzi zaituztet bigarrengo zatirako. Dirudienez beste tomo bat daukazu preparatuta. Zure autoestima altuak nauka, ordea arduratuta. Ni ezagertzea onar dezaket, naiz eta utzi minduta. Maialen ere gutxi agertzen da zurekin konparatuta. Autoestima goian duena horiekin ez da mintzen. Zuari zera historiaren lodiera dena fintzen. Maialen ere gutxi agertzen da, zergatik zera harritzen. Eske orduan ni txapelketetan aurretik geratzen nintzen. Zu Maialenen aurretik Maia ez zara inoiz geratu. Baina zukala nahiko bazenu, tantoa hor apuntatu. Gure artean bada alde bat, ez litekena ukatu. Nik historia egin nahi nuke, zuk historia kontatu. Biak nahastu egin dituzu, Maialen eta Lehen Maia. Ez dezulu ulertzen bersolaritzak behin egin zuen
bidaia. Zuk historia egin nahi duzu, kontatu zure garaia. Baina agian izango zara, zuhaitz gabeko sustraia. Agian honena zuek zeuek konprobatzea izango daia, beraien presentzia zenbatekoa den liburuan. Zatozte Unai Agirre eta Igor Elortza. Eta Unai eta Igor, zurrumurru batetik abiatu, eta gaur egunkarian irakurri dudan informazio bat emango dizuet. Lehen ere esan dut, zurrumurruak ala zion, etorkinekin lotutako ohiko zurrumurrua izaten da, guri lana kentzera datozela ona, edo diru laguntza ofizialetatik bizi direla, etorkinek. Baina ez da zurrumurrua, etorkin hoietako gehienak ez direla gutxieneko soldata irabaztera ere iristen. Aste honetako albistea da, gutxieneko soldata igo dutela, 735 eurotara, baina egunkari berean letu dut, aurten Ronaldok eta Messik 18 eta 20 milioi irabaziko dituztela. Hau dena etzen hasi, oraintxe bi urte, oinak erabiltzea zenbaiten birtute, beste askok soldata duin bat nahi luke, mundua baloi bat lez. Hortxe diardute eta ostikadaka erabiltzen dute. Eta ostikadaka erabiltzen dute. Ondo esplikatzeko ia bageran gai, etorkin asko daude, zer iritsiko zai, beste batzuek berriz, haundi eta lasai, Messi eta Ronaldo, hortxe ditugu ai. Lana ez dute kentzen, baina dirua bai. Lana ez dute kentzen, baina dirua bai. Beltzak izanik ere, aberatzen pare, omen daukatelako, nahiko abildade. Haien herrikideak ostera erabe, eta haien diruak begiratu gabe. Iruzurgile handien klubean baitaude,
Iru zurgile handien klubean baitaude. Azaldu izan dira horren beste kontu, batzuk behar lirake gelditu edo lotu, baina gure gizarte hau nola oidan urtu, aberatsi zarroiek oi ditugu gurtu, ta bizi ezin diren gehienak egurtu. Ta bizi ezin diren gehienak egurtu. Bat izan arren lana, eiteko kapaza, soldata minimoak ere zaildu traza. Unai buruan daukat, alakoan abasa, lehen zalean nintzen, ez altzaizu pasa. Futbol zale izatea ez dago erraza, futbol zale izatea ez dago erraza. Futbolean badira hainbeste klasiko, nik Igorrek bezala hau ez dut biziko. Ez naiz futbol zalea bizitza guziko, ta honezkero ez naiz horretan hasiko. Neregatik ez dute asko irabaziko, neregatik ez dute asko irabaziko. Beraz etzara zaletza biltz jotasu, baina mundua zertan den horra hor maixu. Funtzionatzen duen erai egin kazu, zale ez izan arren hortxe zabiltzazu. Baloian norena den begiratu zazu, baloian norena den begiratu zazu. Ezin da ezer egin ordun horren kontra, mundu honetan bada hainbat jende mota. Naiz futbola sarritan oide egun gorrota, nere semearekin toalia det bota, Mesiren kamiseta opariu diota, Mesiren kamiseta erosi diota. Urbildu Alaia eta Maialen Lujanbio. Eta zuen biak, Maialen eta Alaia, irakasleak zarete.
Baina bada ezberdintasun bat zuebion artean. Zumaiaren funtzionaria zara eta Alaiak ordezkapenak egiten ditu. Kontua da Maialenek Donostiko eskola batean daukala bere plaza, Donostiko eskola batean egiten duela lan, urte hasieran baja hartu zuela eta Alaiari deitu ziotela Maialenen baja ordezkatzeko. Pasada lehen iruilekoa, baina Maialenek Eguberrietako oporren aurretik Alaia alta hartu du eta eskolara azaldu zaizu hori esateko. Alta hartu duela Eguberrietako oporren aurretik. Iraila zieran telefonoz kasu virus batek egingo zizun enbarazu sendatzeko sortea handia daukazu orain zu altan zaudetan inago basu orain zu altan zaudetan inago basu. Gabon kantuen hotsa heldu nere gana, talanera itzuli naiz hori altzen drama, oraingo gazte hauek keja dute dana, hiru hilabetean eman dizut lana, hiru hilabetean eman dizut lana. Aienek kexatzean nola zait ba otu deskonfidantzarekin zalantza zait lotu, kolpe honek ideia ez baitit lausotu, baietz urtarrilaren zortzian gaixotu, baietz urtarrilaren zortzian gaixotu. Neska hau bizkorra da alako pertsenta, taninon bait gaiztoa eta erramienta, behatzin izango da enazazutenta, zortzian lan handirik ez da egitenta, zortzian lan handirik ez da egiten da. Merkatuaren eske eta eskariak, oporretako plusak eta obariak, olentzerok nolako pakete handiak, hartu nahi aldituzu nire opariak, hartu nahi aldituzu nire opariak. Oparirik ez dut nahi ez zuren truke, funtzionario zarrek hainbeste bertute, horietak gehiago emerezi dute, nerabeak jasaten hogeita marrurte, nerabeak jasaten hogeita marrurte.
Gaixoa, sufritua, ta gozatzen bapo, lanbokazionala da onartu beharko, ta subokazioa duzu eta asko, baina irakasleen oporretarako, baina irakasleen oporretarako. Beraz irakasleok alperraren planta, naizta jasaten degun hainbeste zarata, zuk nere antzadezu etzan besteik falta, justu oporren gatik ejatu zerata, justu oporren gatik ejatu zerata. Altxa ofiziotarako fantazareten biak, Aitor eta Maialen. Eta zu Maialen, herritik aparte xamar bizizara etxe batean, eta baserri bide estu bat baino ez dago, zure etxera iristeko. Goizero, herrira etxe behar izaten duzu, ordu berean, ordu igualean lanera. Auto bakarra gurutzatzen duzu, baserri bide estu horretan. Aitor jubilatuarena, goizero, goizero, eta komeriak egiten aritzen zarete, ez bidean aurrera, ez atzera. Gaur ere, ala geratu zarete. Maialen herrira jetxi nahian lanera, eta Aitor jubilatua beti gora. Etxetik abiatzen naiz nere autoan, badakin noizta nola eta nora joan, eta zu beti traban orbide ondoan, ez dakit propio jarri altzeran gaurkoan, ez dakit propio jarri altzeran gaurkoan. Beti ninago traban, beti nere kulpa, nilanera noa eta zu jubilatuta, baztertu zaitez pixkat bidetik ezkuta, zuk denbora guztia sobran daukazuta, zuk denbora guztia sobran daukazuta. Beraz nahiko zenuke trabatik entzea, eta bide osoa zuretzat hartzea, ez da balan horretan asko saiatzea, jubilatun orduan lanera sartzea, jubilatun orduan lanera sartzea. Teman enaiz hasiko alperrik zurekin, nik nahiko lan badaukat nere lanarekin, eta nora zoazen nahiko nuke jakin, baserri bide hontan lan roberrarekin, baserri bide hontan lan roberrarekin. Nere lan rober zarra, hain da bile ederki,
Pistatan probatzen dut poliki poliki, gainera aukera dut bidean egoki. Lagunak nun aurkitu ibiltzen naiz beti, lagunak nun aurkitu ibiltzen naiz beti. Esan dako hortatik kontuak atera, nahiko gaizki zabiltza enela ospera, mendira zatoz badalagunen artera, txerrita behi guztikin moldatzen alzera, txerrita behi guztikin moldatzen alzera. Txiki bat ere ez aldet aditu, edo zure Espainetan igual nabaritu, txerrita aberekin zergatik aritu. Ez al naiz bazurekin izketan gelditu, ez al naiz bazurekin izketan gelditu. Babai egiten duzu nahiko enbarazu, aurrera joan nahi nuke egidazu kasu, eta behingoagatik baztertu zaitezu, edo maldizioak entzungo dituzu, edo maldizioak entzungo dituzu. Batean ofiziokako lanak utzi eta gerturatu zaitez Unai. Eta bakarka kantatzeko gai bat jarriko duzu Unai. 50 urte egin dituzu lantoki berean lanean eta jubilatzera zoaz. Lagunek despegida bazkaria egin dizute eta bazkari horretan erloju bat oparitu. 50 urte egin ditu Unaiek lantoki berean lanean, jubilatzera doa orain eta despedida bazkarian bere lagunek ordulari bat oparitu diote. Eskarrik asko eman behar dut, edota eskapokorri, ordularirik behar nuenik, ez diote esan inorri, eta ordularia ederra dotoria, ta jarri naiz gorri gorri, 50 urtetan ez naiz inoiz puntual etorri, 50 urtetan ez naiz inoiz puntual etorri.
ordularirik gabe pasatu, oide tastea ta jaia, talankideek adarra joaz, sortu didaten ezbaia, horratzta guztikua, lehorta bustikua, hori alda zuen naia, barkatu baina pasatu zaitau, erabiltzeko garaia, barkatu baina pasatu zaitau, erabiltzeko garaia. Baina oparia egin dutenez, oso modu apainian, eskerroneko hitzak hartuko, ditut nere minganian, zuez gogoratzeko, lankide bilotzeko, denbora pasanian, pilarik gabe dukiko dut, mesan otxian gainian, pilarik gabe dukiko dut, mesan otxian gainian. Altxa zortziak, eta etorri zaitez sustrai bere ondora. Eta egia da bizitzan askotan kosta egiten zaigula egiak esatea, eta orduan sortzen direla zurrumurruak, egiak ez esatetik, egiak ez aitortzetik, sortzen direla zurrumurruak. Batzutan gustatzen zaizkigu egiak, besteetan ez. Kontua da, zuek zazpiok badaukazuela sustrairi esan nahieko egiaren bat. Beraz, aitortu sustrairi egia hori, eta gero sustrai, zu nahi baldin baduzu behitzat, erantzun. Ea benetako egia den, ala zurrumurrua den, ala... Konprometitu xamarra baino, sustrai kontatu nahi nizun, kideak erata bai baitizut nik horren beste maitasun. Aizazu aita izan zinenta, hain flakoa zauden kasun, zurrumurruek diote aurrari titia ematen diozun. Zurrumurruek diote aurrari titia ematen diozu. Babai titia ematen diot,
lehenbiziko egunetik, eta zu ere fijatu zara plako nagon seinaletik. Ahotik sartzen dudan guztia ateratzen zaitatzetik, taurrak bezala joan behar dut pardelta guztik aletik. Taurrak bezala joan behar dut pardelta guztik aletik. Zure berso bat entzute utxa, aski da konturatzeko, bukaeraldoera zerbait daukala ala oi hartzun antzeko. Zurrumurru bat badago sustrai, hau nolabait azaltzeko, azken silaba luzatze aldez du txalo gehiago hartzeko. Azken silaba luzatze aldez du txalo gehiago hartzeko. Eta adarra jotzen hasten da, ene andoaingo kalbo. Azken aldian zure ondoan niko koteraino nago. Buruz burukora pasa zinen, nere aurretik ta klaro. Azken silaba luzatu behar nun puntu erdi bat gehiago. Azken silaba luzatu behar nun puntu erdi bat gehiago. Bazen auzi bat aipatua baina, esan gabea sekula. Azken urtetan zeuk bota duzu inork egin gabe burla. Egia alda pelukeria garestirtetzen zaizula. Zurrumurruek diote gero taile gehiago duzula. Zurrumurruek diote gero taile gehiago duzula. Ta Durangoko dandiak berriz adar jotzeari ekin, ta hori beken berak irutan kantatu zuela erkin. Babai implante batzuk eginak, nago nik uste benepin. Konpintxatuta nagoelako aimarrola izolarekin. Konpintxatuta nagoelako aimarrola izolarekin. Nik liburu asko saldu dut, esango nuke cum laude, baina ez didazu berdin beiratzen liburuaren ondoren. Jendiak hortik komentatzen du, aserratuta ote gauden, tani bekera esailkatzea ospatu ote zenuen. Tani bekera esailkatzea ospatu ote zenuen. Azken aldian etzazu pentsaio nabilenik penetan. Ikusten zaitut bekeko aspaldi taurrun goroitzapenetan.
Babai egia aitortzen dizut, ospatu nuen benetan, ta ospatzeko asmoa daukat urrengo laurteetan. Ta ospatzeko asmoa daukat urrengo laurteetan. Probatu dezu zorua eta erdilea ta uraparra, ta olakotan izaten dira kontuak eta marmarra. Nik galdera bat entzuna daukat, nago harritu xamarra. Ensaiatua alda mikrotik eiten dezun irriparra. Ensaiatua alda mikrotik eiten dezun irriparra. Nere barruan daukadan arren nahiko beldurta angusti, irriparregin eta aginak bihurtzen zaizkit eguzki. Irriparrori gainera oidut glamur pixkatekin busti, taurrerantzean egin nahi nuke ordulari eta guzti. Taurrerantzean egin nahi nuke ordulari eta guzti. Sustraiko lina eta urruñarra, jatorria horixe da. Gero Iruñara joan omen zinen, beti ertzetik ertzera. Iruña urruña, urruña Iruña, beti hitzetik hitzera. Eta entzut A Koruñara zoazela bizitzera. Eta entzun dut A Koruñara zoazela bizitzera. Babai urruñan jaio nintzen ni, tala zuzen zen natzaizu. Gero Iruñan lur hartu nuen, anago jauntxota maixu. A Koruñara joango tena izen, zalantzatan nago aizu. A Koruñara heldu baino lehen urduña aztu baitzaizu. A Koruñara heldu baino lehen urduña aztu baitzaizu. Nik berriz ere txapelketara zuzendu nahi dut brujula, naizta olako posturikan ez dezun lortua sekula. Zure bertsoak gogoan hartuz, kalkula eta kalkula, egia alda buruz buru konsartzea espero zendula. Egia alda buruz buru konsartzea espero zendula. Oraintxe utzi nauzu zalantzen ta arantzen erreinuan. Olako asko izaten dira txapelketan ere muan. Buruz buruko bat nuen amets, final handiko menuan.
baina kartzela ez nuen egin Doraemon endoinuan. Baina kartzela ez nuen egin Doraemon endoinuan. Egiak eta sustrai apur batean atxeden hartzen utzi eta zurrumurruei helduko diegu berriro zatozte hortarako Jon Maia eta Aitor Mendiluze. Eta liburuxkan azaltzen den beste zurrumurru batek dio etorkinek larrialdi zerbitzuak kolapsatzen dituztela eta gehiegitan jotzen dutela osasun zerbitzu publikora. Zurrumurru handia da hori, gezurra handia da hori. Horretaz aparte, etorkinek eta batez ere etorkinen seme-alabek ez dute izaten ospitalean daudenean nork zaindua. Aste honetako ekimena da SOS Arrazakeriak eta Donostiko ospitaleak ekimen bat jarri dutela martxan ospitalean dauden aurretorkinak zaintzeko eta aurretorkinak zaintzen txanda bat egiteko eta 30 voluntario apuntatu direla. Zuek albistea entzun eta talde horretan izena ematea pentsatu duzu. Aita amak lanean zekezka zeneke ta aurreize denbora emango diete. Beraz bakarrik daude medikuen menpe, horregatik nahi dugu utxune hau bete. Bakardadea ere sendatu liteke. Izena emateko nengoen irrikan, aukerarik ez baita hainbeste alditan. Ikusi nahi nuen nieke diz bat begitan, aruntza noa eta ez pentsa birritan. Elkartasuna dago beste onirrika. Beraien kezka eta beraien ikara, igotzen direnean umeak gelara. Bakardadea zer den probatua jada, gua saldutakoan irripar bat ara. Konpartitua askoz goxoagoa da. Beraz konpartitzea beti da itzela, bakardadezko harrien kontrako zizela. Probatu beharko da musuen epela, porta gaitezen biok kanpela.
kanpoan bezela, eurek senti dezaten etxean daudela. Bengoz baldin badute norbait parez pare, laister egiten dira babes horren jabe. Bestela nor irudi hemen inor gabe, ta zortea dutela diote alere. Zoritxarrez diskurso gaixo asko daude. Diskurso gaixo asko, zenbat bihotz nagi, zenbat faltsukeri eta zenbat horri adi. Berdindua bizenak kolore aragi, hasi nahi nuke hemen euskeraz kantari, kanpotik etorri den jaio berriari. Igor eta Maialen Artzaiuz. Zurmurru asko, zurmurruak sortu ohi diren ohiko beste leku bat sare sozialena da, gaur egun hain modan dauden sare sozialena. Ni dakidala bai Igor eta bai Maialen sare sozialetako erabiltzaileak, zarete erabiltzaile aktiboak. Ze iritzi daukazue sare sozialei buruz, Igor eta Maialen? Hasi nintzen aspertu xamar, nagoia seguruenik, baina galdezka etortzen dira sarri handik ta hemendik. Nola jokatutu da dutenei hause esaten dienik, etzazu horregin bulebarrean egingo etzenukeni. Interneten da dena polita, eta dena da ederra, baina atzean badu mundu bat kezurtia ta ankerra. Alde batetik Facebooka eta beste aldetik Twitterra. Hor hitzak asko egiten dira eta bitik bat okerra. Ta itzokerrek sortzen dituzte hainbat min eta sentipen,
Askok nahi baitu protagonista izan ta garaile irten. Eta tartean izaten dira makina bat astak irten. Bere izenez ez dabilen ai, ez diot kasu egiten. Nik ere patxi bakalion gana, nahiko nuke zuzendu, txapelketa hontan ezin izan dut, ia burutikan kendu. Hernaniarri guztia ona, beste ordena obendu, umorea da umore, baina sarri mina ematen du. Baniri tipo horrek ez dit ba, egin horren beste kalte. Bai gogoratu zaren aurretik, bizitako hainbat pasarte. Mostradoretan ere bazeuden, askoen indutenak maite. Lehen ere askori diete zana, kaixota urrengo arte. Eta agian agurtze horrek egingo luke mesede, naiz eta asko interneten ta sentitu oi diren trebe. Beraien hitzak besten gainetik erregin eta errege, horiek ez dute ba merezi kaixo esaterik ere. Rubio orain Alaia. Eta zuri ere Alaia bakarka kantatzeko gaia jarriko dizu. Familiarekin Donostiara iritsi berri den etorkina zara, Alaia. Zure alabaren gelakide baten urtebetetzea da gaur, eta haren gurasoek deitu dizute bera gonbidatzen. Familiarekin Donostiara iritsi berri den etorkina da Alaia, bere alabaren gelakide baten urtebetetzea da gaur, eta haren gurasoek deitu diote alaba gonbidatzeko. Lengo zerua mantendu arren, gaur Euskal Herria zoru, berritzat duguta etorkizuna, oinarrizko bizi modu. Nire txikiak joan egin nahi du, baze egingo diogu, han izango da nahiko osito nozila eta otordu. Lagun berriak ezagututa,
gonbidapena jaso du eta pozik eturri da bapo irriparrea ezin kabituz besotara egin salto gero ze jantzi hautatu nainan gelara egin du eskapo gelan sartu da gela berrian ta ez dago gelatik kanpo ez dakit nola harritu naizen gonbidatu dutelako gonbidatu dutelako. Batzutan hitz bat begirada bat existitzen gonbidapen bilakatzen da ta harreman bat dugu urrengo garapen naiz ta hizkuntza eta kultura bihurtzen duten erreten bide bat zabal jarri diote enukera nahiko eten eta galdetu egin behar dien nire joa naiteken nire joa asko alaia, Urbildu, Aitor Mendiluze, Jon Maia, Igor Elortza eta Maialen, hartzaioz. Eta hasieran esan dugu, zazen gaurkorako leloa edo zela, etzazu sinistu esaten dizuten guztia, ez da? Nik lau esaldi esango dizkizuet, zuez zortziokin zerikusiren bat eduki dezaketenak. Eta zuek, erabaki, esaldi bakoitzarekin pare bat gueltatan edo koplatan, ea egia den, zurrumurrua den, gezurra den, zuek ikusi. Nik esan dakoa, den arabera. Esaldi bakoitza esango dizuet, pare bat buelta eta argitxu egingo dugu, ea benetakoa den, ala, zurrumurrua da. Ulertu da, ez da, edo? Lehenengo esaldia. Zue zortziotako bati, zortzi bertsolarietako bati, aurten Olentzerok txakur bat ekarri dio. Lehen zurrumur. Ba uste dut hori egia dela gauzak argi kontatzeko. Taukera ederra dauka alaiak igeldon pasiatzeko. Egia izango da igual baina horrela ez du balio. Hobeto esan da txakurrari alaia ekarri dio. Zurrumurrua entzundete eta bizkatxo bat harritu nau. Ez dut pentsatzen egia denik, baina egia bada guau. Beraz zurrumurru horren ardatz, bihurtu dugu alaia. Ongi ulertu aldut txakurra izan likela Jon Maia. Ez lau hankako txakurtxo bat da, ta pintxo izena dauka.
guri ekarriko ez ligukeen atxakurra zerrukituta. Niri txakurra etzait gustatzen, nahiago dut libre buelta, ta horregatik ez dut ez pitekarri ondo portatu naiz eta. Ni neu txakurra naizen nik behintzat, ez bezain jork espero. Biak batera ezin da izan txakur eta olentzero. Ez alaiari ez dio ekarri, lendik bat badauka eta, ta egunean jaten dizkio hiru lau kilo txuleta. Zorrumurroa zan, erabateko gezurra zan, nidak edala bintzat, zortziotako inoik kontrakorik esatez baldin badezuet, olentzero gaztio txakorrik oparitu. Bigarren zorrumurroa, esango banizue, oholtza honen gainean dagoen bertsolarietako batek sei hizkuntza hitz egiten dituela? Hori zer da, zorrumurroa, egia, gezurra? Beraz sei hizkuntzatan liteke aritu, Jon Maia berduela errez nabaritu, eta laister beste bi asmatuko ditu, asmatuko ditu. Horixe zan behar nuen ez baita arrunta, totala Jon Maiaren input ta outputa, txakur hizkuntza ere hitz egiten duta, hitz egiten duta. Asko ikasi ditut ondo eta garaiz, enaiz katedratiko eta enaiz apaiz, denak erabiltzeko umilegia naiz, umilegia naiz. Bonjour eta buongiorno, egun onta paka, buenos dias ere da beste bat zait falta, sei hitz egiten ditut baina arrastaka, baina arrastaka. Ara, hau da sorpresa, kolpetik aneri, agurtzen hasi zera, segi eta segi, nik Jon zela uste nuen tabazerate bi, tabazerate bi. Aitor guk egin dugu lehenago estropezu, beraz Maialen hortan hain fina zaudezu, bertzotan zenbatetan egin dezakezu, egin dezakezu. Kanta dezala beraz seietan oparo, seitan esan dut baina nahi badu gehiago, ulertzez baduzue laguntzeko nago, laguntzeko nago. Seietan kantatzea ez da nere esku, bi iru edota lau egizu apustu, ta batzutan euskaraz ere juistu, juistu, ere juistu, juistu. Bueno, egia da, Maialenek sei hizkuntza hitz egiten dituela, eta uste dut argi geratu dela Jonek ez dituela hitz egiten, ez da, joan?
esango anizue, gaur oltza gainean dagoen 8 bertsolarietako baten urtebetetzea dela? Zer da, egia, gezurra, zurrumurrua? Ba egia da eta benetan zurrumurrurik ez da hor. Nik dagoeneko zoriondu dut, baina ez dut esango nor. Bai egia da oraingo hauxe ez dugu inozentada. Urte betetzea batena baina gu guztion eguna da. Froga bezela kanta dezagun denok zorionak zuri. Ta observatu gu zortzietan norri pintzen den urduri. Inusente egunak baditu ez dakitzen bat arrisku. Neri baiezkoa esan didate, baina nik ez da txinistu. Urte mugada aldaketa bat, hortan ez da arraroa. Zuek pentsatu norke maten du atzo baino zarragoa. Pizaren bat eman beharko da berandu baino lehenago. Beste guztiak tenteta bera lurrera begira dago. Inusenten eguna data gainera gabon garaia. Fetxa hauetan ez da raroa, alako egun alaia. Gaur alaiaren urteak dira, gezurrak ez du balio. Eta anaiako pari gisa txakur batek arri dio. Buena eta azkena, azken zurrumurrua. Egia da, alaian urte betetzea da gaur, Egia da. Eta azken zurrumurruak honela dio. Urte hasieran zuez zortziotakon bat Euskal Herritik kanpora joango da bizitzera. Egia, gezurra, zurrumurrua, zuez zortziotakon bat Euskal Herritik kanpora joango da bizitzera urte hasieran. Ba hori kostatzen zait egitzat hartzea, normalena da hauek bertan mantentzea, desente kostatzen da gainetik entzea, gainetik entzea. Embajadore omendoa Bangladesen, non da on jakiteko beitu Google Mapsen. Bada ez bada ere ez dut gezurtatzen, ez dut gezurtatzen. Hauxe da drama baten evokazioa, Jon Maia badijoa informazioa, ikusi nahi dezuen erreakzioa, erreakzioa. Maialen Lujan bio gure etxerako, lakra handiena da aitortu beharko, bera bada joan bedi zazpi urterako, zazpi urterako. Asko kalde egiteko esaten digute,
baina gu zeintzu geran ta esango nuke. Dijoana belaxe bidaliko dute, bidaliko dute. Unai Agirre omen doa erbestera, hemen ja konpondu du sagardoaren zera, ta orain urruti doa Asturiasera, Asturiasera. Herririk herri eta tralari tralara, bertsolariok oso ondo bizi gara, joan daiteken bakarra gai jartzailea da, gai jartzailea da. Nik dakidala ez doa hemendikan inor, edo izateko dan izango da igor, batean doa eta irurako dator, irurako dator. Bueno, ni dakidala ez tipoa zortziotako inor bizitzera bintzat, Euskal Herritik kanpora. Azken txampari ekiteko zatozte Unai eta Maialen. Eta zuek Unai eta Maialen atzo elkarrekin ligatu zenuten. Elkarrekin ligatu zuten Unaiek eta Maialenek. Eta Maialenen etxean pasa dute gaua. Iritsi da goiza, Unai etxetik aldegiteko aitzakiaren bat asmatu nahian ari da, baina Maialenek itzegin eta itzegin eta itzegin jarraitzen. Parranda ta seksua goizean ondakin, goxaia ta kontuak umore onakin. Berriz noiz juntatuko gerangu ez jakin, Unai nora zoaz ba alako presakin. Maitea ez dago zeharo isila, nunbait sortuko ditu hainbat marabila. Nik joateko badauzkat aitzakileak mila, lanik ez daukat eta banoa lanbila. Gizona lanak egin behar dizu enbazu, neri musu ematean eiten izun kasu, gero itzak ateratzen aizaizkit jotasu, ni isiltzeko modu bakarra daukazu. Tegu bukatuko etxeko burruka, ondo pasa nuela ezingo detuka, baina orain kalean nahi nizuke truka, hainbeste egotera ez nago oituta. Beste egonda jarri da aserre, lehen eindegunak nahiko intzirita parren, zazpikak
jende erre, Unai orain Donostin ez dago ez erre. Baina zine bat bada ederra gaurkuan, eta gogoratu naiz zuk esandakuan, dana egin nahi dezu etxean juntuan, beti zeatik nahi dezu behatzi puntuan. Behatzikuak badu nahiko kategori, ta ikusi izan dut nik filme bat edo bi, zuk ez dezu ikusi hainbeste histori, oera gosaria ekartzean hori. Baina aspertuko naiz ala egotian, gau ez ibili nazu eundoko trotian, nien aiz konturatu intziri botian, txapelak zerreiten du almohada pian. Nik hortxe gordetzen dut lanik ez du ematen, nere amante bakanek ikusi dezaten. Zera egin nahi nuen, errez da esaten, behin bat harrapatuko, ta utzi nahi ez joaten. Ederra da besozta, ederra da gerriz, ederra degu itzez, ederra da neurriz. Baina izea behar det nik oraingo irriz, utzi iru orduta hemen azu berriz. Urbildu Sustrai eta Alaia. Eta zuek ere elkarrekin ligatu zenuten, baina ja aspaldi urte asko pasaira orduzkeroz. Eta bikotea zarete, ja adinean aurrera doan, bikotea. Bizitzan behin bakarrik bizi behar dela eta zuk Sustrai aurten Eguberriak luxu guztiak betez eta kapritxo guztiak betez pasan nahi dituz. Alaia berriz, bikoteko zuhurra da, bikotean dirurik gastatu nahi ez duena, eta ea nola komentzitzen duzun zuen kapritxo guztiak betetzen aurten Eguberrietan. Gabonak iristean, goizta arratsalde, jakuzi baten sartu nahi nuke suabe, bertan puru bat erre, erregen pare, ta jakuziak kabaz
bete goi eta be, ta hori dena aldala Katalunian alde, ta hori dena aldala Katalunian alde. Kopeta ertzetikan daukat izerdia, dardarkarri zaiteta zure itz erdia, desberdina daukagu gure iztegia. Herrialden lotura hori da egia, ni oso katalana naiz xurra alegia. Ni oso katalana naiz xurra alegia. Baina xurrek ez dute askorik irauten, ta erronka berriak behar ditugu aurten. Guinness libururaino baikoaz hainbaten, ea zuk eta biok egin genezaken. Bazkaldu akelarren ta faldu arzaken. Bazkaldu akelarren ta faldu arzaken. Zure izkera garbi ta erantzun lausoan, neuronak ere dauzkat ia kolapsoan. Diru iturria dago gure arazoan, arzak ta akelarre urrun dauzkat soan. Entzun dut kebaben bat badela auzoan. Entzun dut kebaben bat badela auzoan. Esaten badidazu garestia dela, salan jarri dezagun sagardo kupela, eta Maira ekarri puntako okela. Uste nuen alaia bazenekiela, pentsioa 3 euro igo digutela. Pentsioa 3 euro igo digutela. Horri ezin zaio deitu igo edo altxa, txuleta eta sagardu zergatik enpatxa. Jeitsi egin behar da barau aldiz martxa, 21ean sobran dago matxa. Zurea ez da matxa baizik antu matxa. Zurea ez da matxa baizik antu matxa. Lehenik proposatua gau bat uretan blai, ondorenekin diot jakusi ta arrai. Arzak ta akelarre
utzi biharko zai, seksua proposatu nahi nizun, baina ai, debalde den bakarra ez dugu egin nahi. Debalde den bakarra ez dugu egin nahi. Aspertzen gara jarriz, gero parez pare, oraindik morbo pixkat badaukat alare. Ez dut izan nahi behintzat jakusi urjabe, nik sexua maite dut nago bere alde, baina kondoiak ere garestitxo daude. Baina kondoiak ere garestitxo daude. Ordua ere badoa pixkanak aurrera, baina amaitu horretik zatoz Maialen. Eta alaiak aipatu ditu 31 gaueko mahatsak, eta gu ere denboran aurreratu egingo gara. Jo dezagun gaur, abenduaren 31 dela, abenduaren 31 gaua, eta pentsa dezagun Maialenek SOS deiaken egiten duela lan, larrialdi deiak erantzuten. Atzeko 7 deitu dizute gauean zehar. Abenduaren 31 gauean zehar larrialdiren batekin. Zu kontatu Maialen ze larrialdi daukan atzeko bakoitzak, eta besteok erantzun Maialeni. Ulertu diot ronta tekila, eta juergara atera. Ulertu diot Maialen naizta, ez nago soa partera. Koma zorian gehiago ez dut ulertu nere kaltera. Sei hizkuntzetan hitz egin baitit, baina seietan batera. Azken aldian gure etxean, festa giroan gabiltza, baina gaurkoan arriskulatzen jarri dut nere bizitza. Seguru nago ni bizirikan, nengokelan nere hitza. Dena ulertuko luke atzean Jon Maia egon balitza. Zotinka deitu ditonek, edo ze erremedio. Gabon afari larria izan da, arnaz ez duzala dio. Ile zuri batzuek bandejan, akabo eta adio. Arkumea izan behar omentzunak, keinu egin omen dio.
Egia esan gabon gauean, badaukat nahikoa puru. Deitu dut eta deia jasoko nuen enengon seguru. Berriz ere bizira itzultzea ipini baitut helburu. Nik ez dut teklarikan sakatu lehen arkumeak deitu du. Ahots grabeaz tipo on batek, ene zenbat kontu grabe. Esan dit sekuestratu egin haute, piso baten hemen gaude. Neska bat daukat neri begira, kopeta beltzez goitabe. Eta lau ordu badara matzak, sagardoi probatu gabe. Sagardo gabe edukia nau, ez da erresa kontatzen. Izkutupean mobila hartu, tasi naiz indarrak batzen. Emakume bat hile luzea, kopeta beltzenik beltzen. Erropadanak erantzten ditu, ta txapelik ez du kentzen. Dei batek dio, kaixo gabonta, ze misterio ezkutu. Ta gero, ala zer modu zaude, eta geratzen da mutu. Honek ez dauka larritasunik, bururik ez duzukutu. Ta serretu da Jon Maia dala, ez te dalako zagutu. Bakardadean hemen nengoen, urte zarretan nola bait. Bakardadea haunditzen dute, era ontako zenbait jaik. Saretan ere inork me gusta, ez atsegin eta ez laik. Nola ez zidan inorrek deitzen, deitzea okurritu zain. Ta beste batek ere deitu du, ta amargatu antzean. Bakarrik afaldu omen dula, baino ondo gainontzean. Baino gaur egun paretak finak, ta etorkizun beltzean. Ondogi pasatzen ari dira da, aldameneko etxean. Aldameneko etxekoena, niretzako aze burla. Kalera irten nahi dut neukere eginaz festa mardula. Baina gameluak utxe egin dit, tani naiz tipo aula.
Pentsatu dut zuk anfetaminia pasalko didazula. Honek deitu dit telaturen bat, jausi dala esateko. Juan omen da ta jarri omen du lentzegon baino hobeto. Saul batu ditu bi amona, eta bi heldu perfecto. Dena egina dago la baina, nahi baldin badet joateko. Ba egia da ala egin dut, salbatutakoen mesede. Egia da bailan hoietan ni aritzen naiz nahiko trebe. Dena pasata ondoren deitu, ondo egin dut ala fede. Poz txikiren bat merezi dute sorteiak ekoek ere. Gabon gaua ondo pasatzeko, aita baten desioak. Zapuztu ditu aurraren bulek eta burutazioak. Larri deitu du sustraiko linak, nolako obsesioak. Ez dakiela non galdu ditun aurraren instrukzioak. Aurrak negarrez hor jarraitzen du, titiai trago ta trago. Martxa honetan pixatuko du bere aitak baino gehiago. Eta oraindik bere bigarren urtea ez dunez igaro. Umea ezin alda bueltatu, oraindik garantian dago. Hauxe izan da gaurko saioak emandakoa, azken txalo bat eskatuko dizuet zortzi bertsolarientzat. Maigale Gaztaiu, Zagaia Martin, Unai Aguirre, Jon Maia, Igor Elorza, Aitor Mendiruze, Euskaiko Lina eta Maigale Gaztaiu. Esker handi-handiak eta animoak, baita zaseko eta sos arrazakeriako lagunentzat ere, mila-mila esker saioa hain goxo eta horrelako gustoz prestatzen laguntzeagatik. Eta zuek gogoratu, naiz eta gaur inusente eguna izan, urteko gainontzeko egunetan ere etzaigula komeni edozer gauza sinisterik. Altxa bat, zortzi bertsolariok, eta kantatu lehen azken aurra. Utzi da zu ez diuzurru murru ez, azken bitzak egiten. Naizta banaka izan daitezken, adibide eta bizipen. Orokortzeak neri jartzen dit, barru dena irakiten.
lagun zaiegun datozen denei, eroso sentitu diten, inork ezpaitu nahi duelako sorterritik alde egiten. Sartu orduko hemen barrura, sentitu gara oso gustura, zurrumurrua, gurrumurrua, kolpe baten bihurtu da, kolpe baten bihurtu da. Gaur bezelako egun batean, etorri nintzen mundura, ta ospatzeko urte muga, gero hemendik irten dakoa, trago bat nire kontura, tabalak grifoko ura. Eskarrik asko danoi, gurea hause zen, gurea hause zen. Naizta hitz egitea, oidegun errezen. Humorez ta serio, aurrerantzagoa zen. Bidea egiten da elkartasuntasen. Zurrumurruen kontra bulla egin ozen. Zurrumurruen kontra bulla egin ozen. Maroko zein Turkia, edota Siria, Senegal edo Ghana, ala Namibia, Errumania, Ukraina, edota Libia, Kolombia ta Peru ala Bolivia, edo nondik andator ja bertsolaria, munduz kanpo ustean arrazakeria. Elkartasun askiote da gure sisteman, jarri begia goian ez zapalduengan. Zurrumurru guztiak doazela egan, ta inozentziari aukera bat eman. Ta jarraitu sinesten jende onarengan, ta jarraitu sinesten jende onarengan. Itzen jai hau izan da gure zuen denen, eta nahiko ase eta joango naiz nizeren. Naiz eta buru lana orain bukatzen den,
mezu implizito bat bazegoen hemen. Pentsatu behar dela hitz egin baino lehen. Gaztetxotan hasita, plazatik plazara, bota beharrekoak bota ditut jada. Bersoak gaurta hemen nahi nituzke laga, zuen azken musua azken besarkada. Bersoak gaurta hemen nahi nituzke laga, ez da inusenta da, zurrumurru bat da. Datorrenari aberastasun deitu behar genioke, ta elkarrekin ikasten jarri.